honor errekonozimendua eta txaloak merezi baldin baditu, hemen aurrekalde honetan ditugun artista txiki hauek dira, urte osoa pasadute gelan bertsolaritza lantzen, gaur zuei opari hau egiteko animatu dira, eta eskatzen dizuet kontuan hartzeko ez dela erresa estenatoki ontara igo eta horren beste jenderen aurrean ekitaldi bat egitea. Bestela pentsatu ea zuetako zenbat ausartuko zinateken gaur hemen ateratzen. Beraz, miresmen hortatik eta esker hortatik egiten duten egiten dutela txalo bero bat merezi dutela. Eta erretolika gehiago gabe, hasi gaitezen, lehendabizikoak etortzen, Lasaie Berrozpeko 6A taldekoak izango dira. Datozela, txano artean! San Juan eguna ekainaren 24an izaten da. Bezperan San Juan intzua egiten da norberaren gauza txarrak erre eta badari hasiera bat emateko. Udako solstizioare ospatzen da, egun horrek 12 ordu joan eguna eta 12 orduko gau izaten baitu. Euskal Herrian oso zabaldua dagoen ohitura da San Juan suarena, eta herri askotan jaiak ospatzen dira egun hauetan esaterako Andoainen. Ekainaren 24an du San Juan eguna, udako solstizioa hasi eta ospatzen duguna. Bezperan San Juan suaren ez toki pasatu laguna, udako horren hasiera gertu daukaguna. Bezperan San Juan suaren ez toki pasatu laguna, udako horren hasiera gertu daukaguna. Zugarramurdi Benafarragan dagoen herria da. Bertan kobazulo ezagun bat dago Sorginen leizea deiturikoa. Kobazulo honetan aspaldi Sorginak elkartzen ziren beraien festa egiteko, akelarrea. Sorginak doain bereziak zituzten emakumeak dira, jendea laguntzen zuten. Esaterako sendabelarrak eta ukenduak erabiliz jendea sendatzen zuten. Egiten zuten lana ez egoen ongi ikusia eta emakume asko erregin zituzten ezkia egiten ari zirenari, ideia defendatua. Zugarramurdi zorgin zirenak asko borrokatu zuten, haien garaian gogorrak ziren, zutan erretzen zituzten. Sendabelarrak erabiliaz gaixo zeuden sendatzen, eta italiarra izan arren Euskal Herrian ohitura dago bezperan etxez etxe makilan eskuan eskean joatea. Gainera ere esaten da makilarekin lurrean gogor jotzean naturaren indarra esnatzeko egiten dela esaten da. Agelakoak etorriko dira eta marrazki bizidunetako pertsonaiak biziarazi dituzte. Datozela txalo artean.
zuzatzen zait pila bat. Zatoz nekin eskak ikustera eta ondo pasatzera. Ipera morroto eta baieta kantxe ingo xoa. Ona, mutiko biurria naiz ni, sino zuke. Gu magoak gara, ta horrek horri gara, abestera eta truko batzu,
geratzen gea. Kaixo, Amin. Kaixo, Gorka, zer modu? Ni ondo eta zu? Ondo. Gauza egokian, guk laguntzen ditu bizaki guztiak. Tra-la-la-la-la.